Hemen da William Gail koronela, arte martzialetako borrokalari ausarta eta borroka taldearen burua. Sekulako lagunak gaizkilen aurka eginalak eta bi egiteko, munduko borrokalaririk bulartsuenak. Borroka taldea. Eta euron artean Blanka, erdi gizaki erdi mamu. Edo Chun-Li, ostiko zurrunbiloa. Talde bikaina gaizkilei eta hoien buruden zezenkori aurre egiteko. Hiru jarraipide dituzte ekintzaren oinarri. Arauz, zintzo eta zuzen jokatzea. Elkar bat eginda, gaizkileen aleginak alferrekoak izango dira.